.info Ekintza hau kanpaina baten bukaera da. Azken hilabetotan hainbat toki esanguratuetan HTren aurkako aldarria zintzilikatu dugu. Gaur HTren instituzioera gehiengian txanda heldu da. Kanpainaren berri bideo batez emanen dugu. Gaurko ekintzaren helburu nagusia da, H instituzio eragileak seinalatzea eta hoien aurkako de desobedientzia aldarria ba, plazaratzea alegia HT Atxete, Nafarroko HTren tartea bultzatzen ari diren bi instituzio nagusiak dira alde batetikan estatuko gobernua eta beste aldetikan e, Nafarroko gobernua. Estatuko gobernu naiz PP naiz pesoen esku izan, ba beti izan da HTren atxe, bultzatzaile argia. Eta Nafarroko gobernuari dagokionez, e, bi, bi garaiak e, ezberdin duko ditugu, bata E, erregimenen garaikuak hain zuzen ere atxeteren bultzatzaile, baina gezurra bat dirudi ere aldaketarekin gauza bera e, gertatzen ari da. Alegia, naiz eta e, estatuarekiko zegoen itzarmena Rajoiren gobernuak hautsi, e, manu eta geroa bairen e, e, gobernuak utzi dizkio estatuko gobernuari utzi dizkio oso oso estudio importanteak obrak aurrera eramateko e, estudio konstruktiboak alegia eta ordun gezurra badiru ere gaur egun obrak asko zez haintzinatuago daude e, regimenaren gobernuarekin, baino. orain hiru tarte daude, martxan, eta kilometro gehiago. HT gelditu beharra dago. Hori dela eta datozen mobilizazioetan parte hartzeko deia luzatzen dugu. Bihar, hilak amasei, tafailan egingo den kontrentrazioa, haratsaldeko bostetan. Martxoako geitamar, altxasun manifestazio bat egingo da. Eta maiatzak emesortzi, gaztizen beste manifestazio bat. HTari, instituzio eragilei eta gultzatzaile guztiei desobedientzia.